Bilboko hiriak garraio eskaintza bikaina du, Europako hiri aurreratuenen parean dagoelarik. Bere kale eta lineetatik autobusak, tranbiak, metroak, aldiriko trenak eta ibilbide luzekoak dabiltza. Guztiak hiritarrek aintzat hartzen duten hiri mugikortasun logistika diseinu batez horniturik. Automatismo informatikoz eta teknologi berriez josita dagoen 21. mendearen garraio publikoaren sistema, 19. mendean garatzen hasi zen, orain dela ia 200 urte, Bilboko hiritarren garraioa animalien tiraketen bidez burutzen zenean. Lehenengo tranbiak 19. mendeko hasiera eta erdialdean jaio ziren eta mandoak eramaten zituzten. Lehenengo linea Bilbotik Algortara ibilbidea egiten zuena zen. Laster motor baten bidezko trakzioa erabiltzen hasi zen eta mendearen amaieran tranbia elektrikoa sortzen da. Bilbo berriro aitzindaria izan zen, trenbia elektrikoa izan zuen Espainiar estatuko lehen hiria izan baitzen, 1896. urtean inauguratu zelarik. Estrainatu berria zen tranbiari eta hasierako trenei laster batu zitzaizkien lehen autobusak, 20. mendearen hasieran hain zuzen ere. Hauek adibidez 1910 urte ingurukoak dira. Azken hau berriz, ezen Bilboko hiri barruko garraiorako erabilitako autobusa, herri arteko zerbitzua egiten zuen, Gasteiztik Zeanurira joaten zelarik. Gerra zibilaren ondoren eta hiri autobusak agertu baino lehen, Bilboko kaleetatik zenbiltzaten tranbia zarkituek lehiakide berri bati aurre egin behar izan zioten, trolebusari. Ohiko autobusaren eta tranbiaren arteko hibridoa. Elektrizitateaz hornituko da katenaria batera lotuta doalarik, honek bere mugimenduak mugatuko dituelarik, baina gidari baten beharra izango du ibilgailuaren volantea gidatzeko. Bilbo trolebusak izan zituen Espainiar estatuko lehen hiria izan zen. 1955. urtean Bilbok 9 trolebus linea zituen. Trolebusek eta tranbiek kaleak partekatzen zituzten garai horretan. Trolebusa oso ezaguna eta erabilia zen Bilbon eta lehen txartela 25 zentimo kostatzen zuen. 1953. urtean esaterako 17 milioi bidaiari garraiatu zituen. 10 urte beranduago, Bilbok bere trolebusen kopurua handitzen du, Londresi 2 pisuku 25 trolebus erosten dizkionean. Han trolebusarea kentzea erabaki baitzuten. Bi hirientzako eragiketa ekonomiko ona izan zen. Bilbok bere garraio publikoaren sare handitzen zuen bitartean, Londresek bere trolebusen sare eraizpenagatik etekina ateratzen zuen. Bilbora iritsi bezain laster, trole, ez izenez ezagunak ziren volantearen eta sarrera irteraren aten posizioa aldatu behar izan zituzten, Europa kontinentalean eskuinetik gidatzen delako. 25 trole hauetatik 2 barne errekuntzako motorra ipini zitzaien. Hiri garraio eskaintza 50 hamarkadaren erdiraino lehendabizi tranbiekin eta ondoren trolebusekin bete zen. Autobusek ez zuten hiri garraioan parte hartu 1954ko abendura arte. Lehen linea, Jado Plaza, San Ignacio, Erandioko ibilbidea egiten zuena izan zen. Garai hartan Erandio Bilbokoa zen. 1957. urtean, linea batzuk 2 pisuko 72 eserleku zeramatzaten autobus berriak estreinatu zituzten. Berrogetamar hamarkadaren amaiera eta 70 hamarkadaren hasiera tranbien desagerpena ekarri zuen. Hirian zerbitzua eskaini zuen azkena 1959ko urrian ibili zen azkenengo aldiz. Eta herriartekoei dagokienez, Bilbotik Durango eta Arratiara abiatzen zena izan zen, 1964. urtean. Bilboko kalean nagusitu ziren autobusei gaur egun bitzia gertatzen den eta garai hartan 60 eta 70 hamarkadan pop kutsua zuen klasikoa gehitu zitzaien, urdintxoa. Mikrobus hauek ezerleku gutxi zituzten eta zerbitzu esklusiboagoa eskaintzen zuten hasiera batean,
Izan ere, ez zuten geraleku finkorik eta bidaiariek eskatutako tokian gelditzen ziren. Autobusa eta taxiaren arteko zerbitzua zen. Ez izen zutik bidaiatu eta urdinez margotuta zeudenez zerutxoa ere esaten zieten, bidaiari justuak bakarrik abitzen zirelako. Bilboko trenbidearen lagunen elkartea gordetako urdintxo bat mantentzen da oraindik gaur egun. Urdintxoen lehen urteetan 125 unitatek osatzen zuten ibilgailu parkea, eta 70. hamarkadako erdialdean parkea berritu zen hurrengo inaugurazioetan ikus daitezkeen tipologi eta kolore ezberdinetako aleekin. 80. hamarkadar arte euskarri publizitario bezala erabili ziren. Hamarkada horren amaieran, 1988 urtean, Bilboko autobus zerbitzuak eraldaketa sakona jasan zuen. Bilbobus deritzon zerbitzuaren sorkuntzarekin, autobusak eta lineak berritu egin ziren. Garapen prozesu honetan ingurugiroa zaintzeari eta energia aurrezteari lehen ematen ezitzaien garrantzia ematen hasten zaie. Eta 1982 urtean, gaz naturalarekin zebilen Bilbobuseko lehen ibilgailua aurkeztu zen. Harrezkeroztik autobusak etengabe hobetuz joan dira gizarte eskaerari erantzun egokia emateko. Adibidez, egun ia flota guztia higikortasun gutxituen pertsonentzat prestatuta dago. Teknologia aurrerakuntza guztiak dituzten eta iraganari keinu egiten dieten Bilboko urdintxoen ondorengoak, gorri kolorekoak eta autobus normala baino txikiagoak direnak, gaur egun hiriko auzo eta bazter guztietara iristeko egokienak dira. Bilboko udalak kudeaketan hitz egin ondoren, iraganeko kutsua baita duen 2 pisuetako autobusak berriro abian ipintzea lortu du. Honela eskaera handiko eta bilbide luzeko lineetako beharrak azetuz. Hiribarruko tren sarea kontutan hartu barik, 1974 urtean Bilbotik zebilen azken tranbia desagertu zenetik, lehenengo trolebusek eta geroago autobusek Bilboko kaleetako garraioaren monopolioa ezarri zuten. Monopolio hau bertan bera geratu zen 1985 urtean Bilboko metroa martxan jarri zenean. Aspaldiko egitasmoa zen arren, 80. hamarkadako azken urteetar arte obrak hasi zirenean, etzen gauzatu. Joan den mendeko 20. hamarkadan Bilbon metroaren beharra sumatu zen, baina 70. hamarkadako amaiera arte, etzen egitasmoa erabakitasunez aurrera eraman, Bizkaiko garraio partzuergoak bultzatuta. Linea ezberdinen eraikuntza aztertu zen, baina azkenean, trenbide metropolitarra itsasadarreko 2 bazterretatik bere ibilbidea egingo zuela ebatzi zen, San Inazioko auzoan enborra batean bateratuko zirelarik. Norman Foster, Britaniar arkitekto ospetsuak diseinatutako metroaren eraikitze lanak ez ziren batere errazak izan. Itsasadarra birritan zeharkatu, kota ezberdinetara iritzi, esaterako Santutxu bezalako altuera zuten auzoetara iritzi, ondoren oso altuera eskasean dagoen 7 kaleetara jaisteko, edo hondarlurretatik ibiltzea. Bere diseinu berritzaileagatik, kalitatezko eraikuntzagatik eta eskaintzen duen zerbitzuagatik sare ezberdinak jaso dituen metroa gaur egun Bilboko paisaiaren eta hiritarren parte da, eta Bilbo eta aireportua lortuko duen 3. lineari esker garatzen ari da. Sepia koloreko argazkietatik ateratako eta iraganaren kutsua duen tranbiak Bilboko kaleetara itzuli da baita. 2002 urtean bere desagerpenetik 43 urte igaro ondoren, garraio bide ospetsu hau Bilbora itzuli zen.
Jadanik ez da intxineko garraiobide traketza, baizik eta azpiegitura abanguardista, jasangarria eta ekologikoa, eta bere azpitik doan metroa bezala, hiriko kanpoko auzoetara heltzeko bidean dagoen garraioa. Bilboko hiriak garraio eskaintza bikaina du eta Europako hiri aurreratuenen parean dago. Autobusak, Bilbobus, Bizkaibus, trenak, Euskotren, Febe, Renfe, Metroa, Metro Bilbao eta tranbia Euskotran ditu. Azken honen berreskupenarekin, orain dela 2 mende hiria guretzatzen zuten mandoek bultzatutako tranbiek iriki zuten zirkulo historikoa ixten da.